Igeruko, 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 Igeruko. Ja, Aquariuslara jaiosten dugu. Bai. Y Aquarius, mesedez. Ez zaporikoak, garaino. Lata edo botella? Ni lata. Ni botella. €1 eta €1,50. Eskerrik asko. Agur. Agur. Ez nekatuta dago, jango geha Aquarius erostera. Bai. Kaixo, bi Aquarius mesedez. Ez zapore. Garaina. Botella edo lata? Ni lata eta bera botella. Eskerrik asko. Agur.